Euskal Herria Kirolak Gebe Irauntzia elkarteren bidez Euskal Futbola bideo-joketara eramango du PlayStation lauean jokatuko den e-txapela lehiaketaren bitartez. Hamaika telebista txapelketaren laguntzei izango denez, finala bertan ikusiko da. Izena emateko epea urriak 15-tik 31 bitartean izango da. Txapelketan izena emateko hau da jarraitu beharreko pausuak. Game Irauntziko web atarian erregistratzea eta berrezko datuak jartzea. Profileko ez-izena, erabiltzen den email kontu bat, eta PlayStation ID txapelketako partidak egiteko. Nahi den taldearen txapelketa horrian sartu, web atarian txapelketa barruan aurkitu dituzen 5 taldeen txapelketak, eta bertan izena eman botoian klikatuz txapelketan izena emanda izango zara. Txapelketak 3 fase izango ditu. Lehenengo fasean, azaroak 4-tik 21 bitartean, 5 euskal taldeek txapelketa independentea jokatuko dute, non parte hartzaile bakoitzak talde baten txapelketan emango duen izena. Talde bakoitzeko ordezkari bat geratuko da, eta hauek bigarren fasera pasatuko dira. Bigarren fasean, azaroak 23-tik 28 bitartean, ligaxka jokatu dute eta lehen taldeak igarako dira fase finalera. Fase finala, abenduak 3, finalerdiak eta finala jokatu dira zuzenean Hamaika telebistaren eskutik. PlayStation lauak aukera ematen du zuzenean emateko jolasten ari garen bideo-jokoa. Zuzenekoa hasi aurretik, lehenengo YouTube edo Twitch kontua izan behar da. PlayStation lauean zuzeneko egiteko hauek dira jarraitu beharreko pausuak. Lehen dabiziko pausua, zuzenean emititu nahi dugun plataforma lotu behar dugu PlayStation lauarekin. Hau egiteko, ajustes, uso compartido y transmisiones, vincular otros servicios, plataforma aukeratu, adibidean YouTuberekin egingo da, iniciar sesión, eskatzen diren datuak bete, permitir, aceptar, honela,
zuzenekoa egin nahi dugun plataforma eta gure kontsola bateratuak geratzen dira. Jokua abiarazi. Share botoiari sakatu, transmitir la partida, jarri dugun plataforma aukeratu, eskatzen diren datuak bete, eta iniciar transmisión. Partida jokatu. Zuzenekoa amaitzeko, ajustes de transmisión, detener transmisión, aceptar. Parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Ondo pasatzeko eratzen ari den euskal komunitate batean, eta bide batez, euskal talde eta euskal selekzioaren aldarrikapenean lagunduko duzu. Euskal Herria Kirolak Geberauntzia elkartearen bidez eta 11 telebistaren laguntzarekin antolatutako e-kirol txapelketa.